Balio absolutuaren esanahia. Erro bederatzi, zer esan nahi du? Ze zenbaki bi aldiz bidertu eta bederatzi ematen duen, hiru. Eragiketa hau nola egiten da, preferentzia biderketa dauka. Sei eta bi, zortzi. Balio absolutua horrela idazten da. Bi marra, goiti bera. Eta barnean zenbakia. Horrek esan nahi du, bost zenbakiaren balio absolutua. Balio absoluto bat esan nahi du. Bost zenbakitik zerora dagoen distantzia, bost unitatekoa da. Eta minus bostetik zerora dagoen distantzia, bostekoa da. Horregatik, bost zenbakiaren balio absolutua bost da, eta minus bost zenbakiaren balio absolutua bost da. Bai bostetik eta bai minus bostetik zerora dagoen distantzia, bostekoa da. Zema da, iru zenbakiaren balio absolutua, iru. Eta minus iru zenbakiaren balio absolutua, iru baita ere. Minus amaika zenbakiaren balio absolutua, amaika. Minus bi zenbakiaren balio absolutua, bi. Baina zenbaki pilo bat, hau da, zenbaki bakarra izan behar dugu balio absolutuaren barnean. Bat baino gehiago baldin badaude, eragiketak egin behar dira lehenengo. Zortzi positiboak eta minus amairu negatiboak, minus bost. Eta zenbaki bakarra dagoenean egiten da balio absolutua. Minus bost zenbakiaren balio absolutua, bost da. Zer gertatzen da ekuazio bat daukagunean? Hau da, x bilatu behar dugu eta balio absolutu baten barnean dago. Nola kentzen dugu balio absolutua? Pixka bat logika aplikatu behar da. Hau da, guzti honen balio absolutua baldin bada bost eta honen balioa ez dakit zenbatekoa da, ezin dut egin hori, ekisken iru ez dakit zenbadan, baina bai badakit, ekisken iru honek balio du edo bost edo minus bost zergatik. Bosten balio absoluta da bost eta minus bosten balio absoluta da bost. Hau da, honen balioa ezin du izan zortzi edo amaika. Orduan hortik jokatzen da. Eta egiten dira bi adar eta esaten da. Balio absolutoaren barnean dagoen honen balioa da bost, edo baita ere balio absolutu honen barnean dagoen honen balioa da minus bost. Hau da, bi balio horiek hartu ditzake balio absolutuaren barnean dagoen adierazpen matematiko honek. Hau da, ja balio absolutua kentzeko aukera izan dugu. Eta orduan orain ja ekisen balioa bilatzen da. Iru beste aldera bidaltzen da, minus iru beste aldera bidaltzen da, eta ekisek hartu ditzaken balioak zortzi eta minus bi dira, begiratu. Zortzi jartzen baldin badegu ekisen balio bezala, zortziken iru bost, bost zenbakiaren balio absolutua bost izango litzeke. Eta minus bi jartzen baldin badegu ekisen balio bezala, minus bi, ken iru, minus bost zenbakiaren balio absolutua bost izango litzeke. Horrela egiten da, balio absolutua duten ekuazioen ebazpena. Nola kalkulatzen da hemen ekisen balioa paberdin? Honen balio absolutua zazpi baldin bada, orduan balio absolutuaren barnean dagoen adierazpen matematiko honen balioa izango da edo zazpi edo minus zazpi. Horrela ja libratu gea eta balio absolutua kendu dugu. X berbi ja libre dago, aske da. Ebazpena egiterakoan, minus bi beste aldera bidali, bederatzi, minus bi beste aldera bidali, minus bost. Ekisen, ekis berbi bederatzi baldin bada, ekisen balioak dira plus minus erro bederatzi, plus minus iru. Eta ekis berbi baldin bada minus bost, ekis da plus minus erro minus bost. Ezin da, hemen balionek ez du existitzen. Orduan, ekuazio honek izango lituzke, bi soluzio, iru eta minus iru dira. Edo, ekis bat iru eta ekis bi minus iru dira, ekuazionen soluzioak edo ekisen balioak. Baina, nola jokatzen da balio absolutoko funtzioak dugunean, funtzio bat landu behar dugunean, hau da, i berdin eta balio absolutuarean barnean sarturik dagoen adierazpen matematiko bat dugu. Eta grafikoa eskatzen zaigu. Bueno, ba orduan, beti bezala, taulatxo bat egiten da. Kontuz, balio absolutuaren barnean dagoen hau, jokatu dezakegu taula eginez zuzenean, edo taula egin aurretik egin dezakegu beste era batetara. Adibidez, nik hartuko banuke taula ja zuzenean, eta hasiko banitzeke taularekin,
emango nituzke balio batzuk. Hemen, hemen ez da, hemen egin behar dugu grafikoa, ba hemen balio batzuk hartzen ditut. Ba, adibidez, minus bostetik bostera, eta jute naiz, ba, minus bost. Eta funtzionen grafikoa egin behar dugu. Bale. I berdin, balio absolutua, ekizena. Azten gara, minus bost. Ba, balio absolutuaren barnean, ekizen ordez, jartzen dugu minus bost. Minus bost zenbakeren balio absolutua da bost. Minus lauena, lau. Minus batena, bat. Zerorena, zero. Batena, bat. Lauena, lau. Eta bostena, bost. Ematen ditugu balio batzuk, eh? Ez dago denak zertan eman beharrik. Grafiko egiten hasiko bagineke, eta puntu hauek kokatu minus bost, bost, minus lau, lau, minus bat, bat, zero, zero, bat, bat, lau, lau, eta bost, bost. Horrelako V itxurako grafikoa lortzen dugu. Bueno, hau egin daiteke beste era batetara, eta hemendik aurrea horrela jokatu behar dugu. Eta egiten da, hartu balio absolutua kendu, eta barnean dagoen adierazpen matematikoa, balio absolutuari gabe. Hau da, I berdin x-en balio absolutua hartu beharren, hartzen dugu I berdin x, balio absolutua kenduta. Eta honen grafikoa egiten dugu. Eta honen grafikoa zuzena izango litzeke. Hau da, pasatzen da, bat bat puntutik, bi bi puntutik, iru iru puntutik, minus bat, minus bi, minus iru, x eta I berdinak direlako. Balio pilo bat hartzen ditut, x pilo bat eta I bilatzen ditut. Eta marrazten dut zuzena. Eta orain sartzen dut. Eta jartzen dut, funtzioa dan bezala, ezta? I berdin, x-en balio absolutua. Zer gertatzen da balio absolutarekin? Balio absolutuak egiten ditu. Baten, hemen, bat, bale, ba, bat, batentzat egingo genduke. Bat x baldin bada, i da bat. Eta bero balio absolutuaren barnean sartzean, baten balio absolutua, bat bezala utziko luke. Birentzati, irurentzat iru. Baina zer egiten du balio absolutuak? Minus bat zenbakiaren balio absolutua, bat bihurtzen du. Minus birena, bi bihurtzen du. Minus irurena, iru bihurtzen du. Orduan, puntu guzti hauek, ba, minus bat bat, minus bat, minus bat, minus bat, minus bat, bat bihurtuko litzeke. Minus bi, minus bi, minus bi, bi bihurtuko litzeke. Minus iru, minus iru, minus iru, iru bihurtuko litzeke. Eta horrela, ba, jungo gineke, puntu hauek goran hartzen eta V hori lortuko genduke. Orduan, jokatu daiteke taula eginez, edo lehenengo balio absolutua kendu, balio absolutuaren barnean daukagun adierazpen matematikoaren grafikoa egin, eta ondoren balio negatibo guztiak positibo bihurtu. Zuzena izango litzeke I berdin X zuzenaren grafiko bat izango genduke, eta balio absolutuaren barnean sartzean, positiboak positibo mantentzen dira, 0 balioaren 0 zenbakiaren balio absolutua 0 izaten jarraitzen du, baina negatibo guztiak positibo bihurtzen ditugu eta orduan grafiko berri bat izango genduke. Hori izango litzeke I berdin x-en balio absolutuaren funtzioaren grafikoa. Orduan, gauza bada, esaten baldin bazaigu kalkulatu x eta ematen zaigu ekuazio bat. X dago bakarrik, I ez da agertzen. Balio absoluto baten barnean dago adierazpen matematiko bat, eta berdinketaren beste aldean zenbaki bat. Orduan, hemen ez dago I, hau ez da funtzio bat, hau da ekuazio bat, non x-en balioa bilatzea eskatzen zaigu berdinketa hori eman dedin. Hasten gara, balio absolutuaren balioa bi baldin bada, horrek esan nahi du. Balio absolutuaren barnean dagoen honen balioa izan daitekela, bi edo minus bi, bi adar egiten ditut. Eta horrela balio absolutua desagertu egiten da. Hau da, balio absolutuaren barnean dagoen horren balioa izan daiteke bi edo minus bi. Balio absoluturik gabe gelditu gara. Eta orain ja, x-en balioa bilatzeko mungea. Bat beste aldera pasatzen dugu kentzen, eta bi bidertzen. Hau da, bat bider bi, bi, edo hemen minus iru lehenengo kenketa egin, eta ondoren minus sei. Zatitzetik bidertzera. Bueno, ba, hauek dira x-en balioak ekuazio hori egiaztatzen dutenak. Eta beste ariketa da, I berdin I dago guztionen funtziopean, eta x-eri balioak eman da, irenak dauzkagu. Hau da, funtzionen puntu ezberdinak lortzen jungo gineke. Eta honen grafikoa eskatzen zaigu. Funtzionekin nahi bat gauza egitea eskatzen zaigu. Puntu bat bilatzea x denean bi, zenba da iren balioa. Ba, x denean bi, bi bider bi. Bi bider bat bi, zati bi bat eta bat bi, biren balio absolutua bi. Hau da, funtzionek bi puntua izango luke. Eta x-en balioa baldin bada minus sortzi, zen bada i? Ba, minus sortzi bider bat, minus sortzi zati bi, minus lau,
minus lau eta bat minus iru zenbakiaren balio absolutua iru izango litzeke. Horrela jungo gineke funtzionen puntu ezberdinak aurkitzen. Baina, eta grafikoa eskatzen baldin bat egun nola egin daiteke. Ba, egin daiteke taula bat eginez edo zehatzena edo bide bat izango litzeke. Ahaztu balio absolutuak eta funtzio hartu balio absoluturik gabe. Ikusten duzu zuzen baten ekuazioa daukagu. Zuzen honen ekuazioa hasten da edo pasatzen da 0 bat puntutik eta malda da. Bat biren, ordun, bi eskubialdera bat gora, bi eskubialdera bat gora. Bueno, balio absolutuarekin lan egiten degunean, ebaki puntuak jakitea beharrezkoa da. Hau da, zein puntutan mozten du funtzionek zuzen honek i ardatza eta non x ardatza. Ikusiko duzu zergatik. Nun ebakitzen du i ardatza? I ardatzare ebakitzen baldin badu izango da x 0 duen puntu batean. Ba, 0 ordezkatu funtzionetan balio absolutori gabea igea. Zuzenaren marrazkia egiten ari gara. Eta ateratzen zaigu 0 gehi bat, bat 0 bat puntutik pasatzen da zuzen hau. Eta x ardatza nun mozten du? Ba, x ardatza mozten baldin badu puntu batean, puntu horren i 0 izango da. I ordez jartzen da 0, balio absolutori gabe egitea lana erresa da. Eta hau positibo dago mantentzen da, bat beste aldera pasatzen da, kentzen. Zatitzetik bidertzera bidaltzen da, eta ikisen balioa minus bi da. Ordu minus bi 0 puntuan, mozten du, zuzen honek ekis ardatza. Aurkitu daitezke balio gehiago, bi, ba, bi zati bi, bat, bi, bi puntutik pasatzen da, zuzen hori. Minus lau, ba, minus lau jartzen baldin badet, minus lau, minus bat puntutik pasatzen da, zuzen hori. Eta egiten dugu zuzen horren grafikoa. Esan dugu pasatzen dela 0 bat puntutik, eta malda da, bi, bat, bi, bat, bi, bat. Eta gero dakit baita ere x ardatzarekin daukan puntua minus bi 0 dala. Eta gero beste puntu guztiak jarri daitezke, ezta? Zenbait puntu gehiago jartzen ditugun, hobe. Zergatik orain egin behar dugu eskatzen zaigun funtzioaren grafikoa. Hau da, hau balio absolutuaren barnean sartzen baldin badugu, distantzi positiboak positibo mantentzen dira, baina negatiboak direnak, hau da, minus baten balio absolutua bat bihurtzen da. Eta minus biren balio absolutua bi bihurtzen da. Eta minus iruren balio absolutua iru bihurtzen da. Eta horrela, lortuko genduke, ba, balio absolutuaren grafikoa. Hau da, hemen daukazue non balio positiboak dara altuera guztiak mantendu egin dira positiboa direnean, eta negatibo guztiak positibo bihurtu dira. Hau, izango litzeke, eskatzen zaigun funtzioaren grafikoa. Ondoren, beste bat, errepikatzeko edo errepasatzeko. Beste honen grafikoa, ba berdin egiten dugu. Ahazten dugu balio absolutua eta zuzenaren marrazkia egiten dugu. Zuzena da. Bueno, jartzen badut lehenengo ordenean, lehenengo x eta ondoren zenbakia horrela dakit. Zuzen hau pasatzen dela 0 iru puntutik eta bere malda dela minus iru baten. Minus iru baten. Bat, minus bi. Bat, minus bi. Bat, minus bi. Lehenengo komeni da ebaki puntuak bilatzea jakiteko, ekiz ardatza nun mozten duen eta nundik aurrea negatibo, altuera negatiboa positibo bihurtzen hasi beharko gineke. Orduan, egiten dugu, i ardatza nun mozten du ekiz 0 denean, ba, ekiz 0 denean, i ardatza 0 iru puntuan ebakitzen du. Eta i 0 denean nun mozten du ekiz ardatza, ba, i ordez 0 jarri, hau negatibo da beste aldera bidaltzen dut, ekuazio baten aurrean ainaiz x balioa bilatzen, orduan x da irubiren. Irubiren 0 puntuan ebakitzen du x ardatza. Hau da, bat koma bost 0 puntuan. Bako katzen ditugu puntu guztiak, esan dugu 0 iru puntutik pasatzen dela, malda dela bat minus bi, bat minus bi, bat minus bi, bat minus bi, eta ebaki puntua bat koma bost 0 puntuan, eta i ardatzarekin daukana 0 iru puntuan. Orain balio absolutuaren barnean sartu behar dugu zuzen honen adierazpen matematikoa. Zer gertatzen da? Altuera positibo guztiak mantendu egingo dira. Eta negatiboak, ba negatiboak hemen minus bat, bat bihurtuko zaigu. Eta hemen minus iru, ba bat, bi, iru bihurtuko zaigu. Eta hemengo minus bost, ba bost bihurtuko zaigu. Orduan bat, bi, iru, lau eta bost hor hartuko dugu. Orduan, v itxurako funtzioa lortuko dugu, hemen gertatzen den bezala, balio positiboak positibo mantendu dira, eta negatibok zeuden guztiak positibo bihurtuz, hau izango da. Balio absolutua iru ken bi ekiz adierazpen matematikoaren balio absolutua ematen digun funtzioaren grafikoa. Jaso kuadernoan, irudikatu behar dugu funtzio hau,
x-en menpe dago. X-eri balio batzuk eman, eta puntuk bilatzen jungo gineke. I bilatuko genduke, eta gero puntuak kokatuko ginuzteke, grafikoa egiteko. Nola egin daiteke baita ere? Balio absolutua azten dugu, eta hartzen dugu barnean dagoen funtzioa, balio absolutu hori gabe. Zuzena da, jartzen dugu lehenengo x eta gero zenbakia. Pasatzen da 0 bat puntutik. Eta bere malda da minus bat biren, hau da, bi eskubialdera eta bat bera, bi eskubialdera eta bat bera, bi eskubialdera eta bat bera. Ebaki puntua komenigarria da jakitea, aldan eta zehatzena grafiko egin alizateko. Ebaki puntuak x0 denean, i da bat, 0 bat puntutik, pasatzen da edo 0 bat puntuan mozten du i ardatza. Eta non ebakitzen du x ardatza? I ordez 0 denean, hau da, i ordez ordezkatzen dugu 0rekin, zekatik x ardatzaren gainean dauden puntu guztien i 0 da. Eta x-en balioa positibo, alde positibora bidali, eta bi zatitzetik bidertzera bidaltzen dugu. Hau da, bi 0 puntuan mozten du x ardatza. Azten geha marrazkia egiten, lehenengo zuzena marrazten dugu. Esan dugu 0 bat puntutik pasatzen dela eta malda dela. Bi minus bat, bi minus bat, bi minus bat, bi minus bat, bi minus bat. Eta oso importantea dira ebaki puntuak zehaztea. 0 bat puntutik pasatzen da eta x ardatzarekin duen ebaki puntua bi 0 da. Orduan badakigu ze altuera diran positibo mantenduko direnak eta ze altuera diran negatibo 0 mantentzen da, 0 zenbakiaren balio absolutua 0 da, eta zuzen honen adierazpen matematikoa balio absolutuaren barnean sartzen degunean, hau bat positibo bihurtuko da, minus bi positibo bihurtuko da, minus iru positibo bihurtuko da, eta horrela jungo gea funtzioaren grafikoa lortzen. Hemen egin degun bezala, balio altuera positiboak mantendu dira eta altuera negatiboak positibo bihurtu dira. Hau izango da, bat ken bat biren x funtzioa balio absolutuaren barnean sartu eta grafikoa. Urrengoa, zer gertatzen da balio absolutuaren barnean funtzio kuadratiko bat dugunean, bagauza berdina egiten dugu. Balio absolutua ahaztu eta parabolaren ekuazioa idazten dugu. Aurra da, zergatik x berbiren koefizientea bat positiboa da. Orduan, aurra den parabola bat lortu behar dugu. Nola lantzen da parabola? Ba, egiten dira, lau puntu estrategiko bilatzen dira. X0 denean, i minus lau, hor mozten du i ardatza. I0 denean, hor ebakiko du x ardatza, hau da, i ordez 0 jarri. Ebatzi ekuazio betiko formula erabiliz, eta bi puntutan ikusten dugu mozten duela x ardatza. Lau 0 eta minus bat 0 puntuetan. Erpina, minus b zati bia, minus b zati bia, B zen minus iru, orduan iru. Zati, bi bider bat, bi, iru biren. Da, erpinaren abtisa. Hartzen dugu parabolaren ekuazioa, x berbiken iru x ken lau, eta ireki parentesiak xen ordez, lekua eginez hor ordezkatuko dugun abtisari. Iru birenen karratua 9 lauren, ken, goikoa goikoarekin, azpiko azpikoarekin, 9 biren, ken lau. MKT, lau, 9, ken, M8, lau zati bat, lau bider, lau 16. Zenbat lauren dauzkagu, minus hogeita lau eta 9, minus, markatu, hogeita amalau negatibo eta 9 positibo. Edo kalkulagailuarekin egin, 9ken, 8ken, 16. Minus hogeita bost lauren da, iren balioa. Orduan, erpina iru biren, hau da bat koma bost, minus hogeita bost lauren, hau da, minus 6,25 izango da gutxi gora bera. Kalkulagailoarekin bilatuko dugu eta kokatzen ditugu balio hauek. Parabolaren grafikoa horrelako zerbait aterako da. Minus bat 0 eta lau 0 puntuetatik pasatzen da, erpina hor daukagu, eta 0 minus lau puntutik pasatzen da baita ere. Bueno, ba, simetrikoa nola izan behar duen, ba, nik hemen baldin badut bat koma bosteko distantzia, ba, beste bat koma bost, hau da, iru eta altuera berdina izango genduke. Eta hemen minus, eta gainea kalkulatu daiteke parabolan ordezkatuta, Hau da, minus bi ordezkatzen baldin badet, ba, minus bi berbi lau, lau, eta minus iru bider minus bi sei, eta ken lau, hau da, minus birentzat sei balioa lortuko genduke. Eta bost ere ordezkatu daiteke parabolaren ekuazioan, bost, bost ordezkatzen baldin badet, hogeita bost, hogeita bost. Eta ken
amabost, amar izango litzeke. Amar, ke lau, sei. Hau da, bost afisarentzat iren balioa sei izango litzeke. Bai simetriaren gatik eta baita ere ekuazioan ordezkatu eta puntu gehiago behar baldin baditugu lortu daitezkelako. Bueno, ze ondorio izango luke parabola honen adierazpen matematikoa balio absolutuaren barnean sartzeak. Balio positiboak, altuera positiboak positibo mantentzen dira, beso hauek, eta altuera negatibo guztiak positibo bihurtuko leike, dieke. Hau da, 0 minus lau bihurtuko litzeke, 0 lau, unea etorriko litzeke altuera. Eta iru minus lau, iru lau bihurtuko litzeke, hemen marraztuko genduke, puntua. Eta iru biren, hau da, bat koma bost, bat koma bost, hemen daukat, bat koma bost, eta hemen hartuko banuke 6,5, bat, bi, iru, lau, bost, sei, eta zertxo bat gehiago, hor lortuko genduke orain erpina, balio absolutuaren zat. Hau lortuko genduke, eta hemen, ba, itxura honetako grafika bat lortuko genduke. Altuera positiboak besoak mantenduz geldituko lieke, eta hemen beraka izango genduken grafika hori, ba, goran bihurtuko litzeke. Hau izango da, x berbi, ken iru, x ken lau, funtzio kuadratikoa, balio absolutuaren barnean sartzen baldin badegu, funtzioaren grafikoa. Irudikatu, beste funtzio bat. I, xen menpe, xeri balio ezberdinak eman eta irenak lortzen jungo gineke. Orduan grafikoa eskatzen zaigu. Balio absolutua ahaztu eta barnean daukagun parabola hartzen dugu. Aurra da, xen koefizientea, x berbiren koefizientea bat positiboa. Nola jokatzen da parabolaren grafikoa egiteko? Ba, lau puntu estrategiko bilatzen ditugu. X0 denean, I6 da, 0,6 puntuan ebakitzen du I ardatza. Eta X ardatza, ba, I ordez 0 jartzen baldin badegu, bigarren mailako ekuazioaren ebazpena egin behar da, I0 duten puntu hoien afisa bilatzeko. Egiten dugu, eta erroa 12, pixkat komplikatu egiten zaigu. Erro amabi lau, da, erro lau bideriru, lau kanpo ateratzen da, eta gelditzen da horrelako zenbaki bat. Baina jarraitzen dugu lasai. Erdia, seien erdia, iru. Eta bi erroketa izateren erdia, erroketa bakarra. Bi balio dauzkagu, bi afisa, I0 dutenak. Iru gehi erro iru, eta iruken erro iru. X ardatzarekin dauzkan ebaki puntua. Gero kalkulagailuarekin bilatuko ditugu, ze puntu diren jakiteko. Erpina, minus B, zatiria, minus B. Hau da, B minus 6 baldin bada, 6 zati bi, iru. Erpinaren afisa, parabolaren ekuazioan beti ordezkatu behar dira, puntu bat ezagutu, puntuaren afisa ezagutu, eta iren balia bilatzeko. Iru berbi bederatzi da, bederatzi eta 6 amabost, kene mezortzi minus iru. Iru minus iru da, parabolaren erpina. Vale, kokatzen ditugu balio guztiak. 0,6, simetriaren, simetria gertatzen delako, 6,6. Eta hemen ebaki puntuak. Iru gehi erro iru, da gutxi gora era, lau koma zazpi. Lau koma zazpi, 0. Eta iru ken bat koma zazpi, da gutxi gora bera, bat koma lau edo olako zerbait. O bat koma iru olako zerbait. Bueno, ba, hemen bat koma iru, 0, gutxi gora bera. Grafiko esaktua ez daukagu zertan egin behar. Bakarrik jakin, nun dauden ebaki puntu hauek zergatik. Orain, balio absolutuaren barnean, sartzen degunean funtzio kuadratiko honen adierazpen matematikoa, altuera positiboak positibo mantentzen dira, besoak orduan goran izango ditugu, mantenduko ditugu, baina balio negatibo hauek, ba, minus iru, minus iru puntua, bihurtuko litzeke, iru, iru puntuan. Eta orduan, ba, hemen, horrelako itxura duen grafiko bat lortuko genduke. Hemen daukazue, funtzio kuadratiko horren balio, adierazpen matematikoa balio absolutuaren barnean sartzen degunean, funtzio horrek ematen digun grafikoa. Funtzio errodunak. Hasi behar dugu pixka bat ezagutzen. I berdin, xen funtzioan dagoen adierazpen matematiko bat. Nola egiten dugu grafikoa? Ezakigu nola hasi. Orduan, ba, balio batzuk ematen hasiko gara. Minus lau, baina minus lau zenbakiaren errokarratuak ez du existitzen. Minus batenak ere ez. Un negatibo baten errokarratuak ez du existitzen, negatiboetan, negatibo batentzat ez du punturik funtzio honek. Ez dago grafikarik. 0 bai, 0 zenbakiaren errokarratua 0 da, 0 bider 0 da 0. Batentzat bat, lauentzat bi, bederatzirentzat hiru, 16entzat lau. Erroketa zehatza duten zenbakiak eman ditugu, eman daiteke erro 5,
eta gero kalkulagailoarekin bilatu, bost erro bost, sei erro sei, zazpi erro zazpi. Grafikoa. 0, 0, bat, bat, lau, bi, bederatzi, iru, amasei, lau. Parabola erdi bat, lehen kuadrantean, erro ekiz. Erroketaren barnean, ekiz positibo dago. Beste bat, minus erro ekiz. Zer gertatzen da minus bat jartzen diogunean funtzio bati, bere altuera? Ikurra aldatu egiten dute, negatiboak positibo bihurtzen dira eta positiboak negatibo bihurtzen dira. Aber, ikusi dezakun. Minus lau, minus erro minus lau zenbakiaren erro karatua ez du existitzen. Minus batena ere ez, arazo berdinarekin jarraitzen dugu. Zerotik hasi behar gara. Minus erro zero, zerok ez dauka ikurrik. Zero edo minus zero gauza berdina da, zero uzten dugu. Minus erro bat, lehenengo erroketa egiten da. Erro bat da bat, eta ondoren ikurra ezartzen zaio, minus bat. Balio guztiak negatiboak aterako dira. Erroketa, erro lau, bi positiboa da, eta minus ezartzean, minus bi. Erro bederatzi iru da, minus iru. Erro amasei lau da, minus lau. Lehenauko balio guztiak negatibo bihurtu dira. Ikurra aldatu egin diegu. Orduan orain grafikoa, 0, 0, bat minus bat, lau minus bi, bederatzi dintzat minus iru, amasei dintzat minus lau, eta hau da, i berdin, minus erro ekiz funtzioaren grafikoa. Ikusten dezue, minus bat jartzearekin, altuera positibo guztiak negatibo bihurtu dira. Eta bi funtzioen artean, bi funtzio dauzkagu hemen, i berdin erro ekiz eta i berdin minus erro ekiz, parabola bat dute, parabola etzana osatzen dute. Eta hemen minus erroketatik kanpo daukagu eta erroketaren barnean dagoen ekiza positiboa da, ikusten duzu laugarren kuadrantean daukagu bere grafikoa. Izate eremua, definizio eremua, ba, ikusi duzu negatiboentzat ez dugu punturik aurkitu, zerotik aurrea sigea puntuak kokatzen, orduan funtzio hauen bai bat eta bai bestearen izate eremua edo definizio eremua, 0 bai eta 0tik infinitoa bitarteko x guztiak balio dute funtzioaren grafikoa egin alizateko edo puntuak bilatzeko. Ordan nun existitzen dute funtzionen puntuak, nun egin dezakegu grafikoa, ba, 0 plus infinito tartea da funtzio hauen izate eremua edo definizio eremua. Beste bi funtzio. Zer egin dugu orain? Erroketaren barnean negatiboa hartu dugu. Nola egiten da honen grafikoa? Lau, erro minus lau ez du existitzen negatibo baten errokarratuak. Orain arazoa positiboentzat daukagu. Batentzat, erro minus bat ez du existitzen. Zero, erro zero edo erro minus zero berdin da. Ez diogu zerori ikurra jartzen. Erro zero zero da. Zero zero puntutik pasatzen da funtzio hau. Minus bat, erro minus minus bat, erro bat bat. Minus lau, erro minus minus lau, erro lau bi. Erro bederatzi, iru, eta erro amasei, lau, orain negatiboentzat, puntuak dauzka funtzionek. Positiboentzat, ez, orduan bere izate eremua edo definizio eremua aldatu da. Bestea, berdina baina minus bat jartzen diogu aurrekaldean, zer gertatzen da? Lau minus lau ez du existitzen, bat minus bat ez du existitzen, 0, 0 da, berdin da erro minus 0, erro 0, 0 da. Eta minus bat entzat ze gertatzen da, ba orain daukagu, minus erro, minus minus bat, hau da, baten errokarratua, baten errokarratua, bat, eta ondoren ikurra jartzen diogu. Erro lau, bi, eta ondoren ikurra ezartzen diogu. Erro bederatziri, ikurra ezartzen diogu. Eta orain, lehen hau, genduzken, i, positibo guztiak negatibo bihurtu dira. Kokatzean grafikoan, i berdin erro minus x, orain minus x barnean negatiboa da bigarren kuadrantean grafikoa. Eta negatiboa jartzearekin altuera positibo guztiak negatibo bihurtzen dira. Bat bi, hirugarren kuadrantean grafikoa. Definizio eremua edo izate eremua funtzio hauena, ba, 0 eta negatiboentzat daude puntuak, positiboentzat ez dute existitzen. Orduan, izate eremua edo definizio eremua, minus infinito 0, 0 barnean dugula, tartean existitzen dute
funtzio hauek edo funtzio hauen puntu guztiak aurkitu ditzakegu tarte horretan ematen diren x-entzat. Beste bat, irudikatu i berdin erro x-ken bost. Bueno, hauek ez dira oinarrizkoak, xinpleak, hemen pixka bat ja komplikatzen aigea. Nola jokatzen da orokorrean errodun funtzioekin? Egiten da, balio absolutuarekin bezala. Erroketa ahaztu, kendu erroketa. Eta hartu barnean daukagun adierazpen matematikoa. Badakigu, hau positiboa edo zero izan behar duela, negatiboa den kasuetan punturik ezin dugu bilatu. Orduan, hau jartzen dugu. X-ken bost erroketaren barnean dagoen horren balio izan behar du. Zero edo handiagoa. Eta inekuazionen ebazpena egiten dugu, x bakarrik uzten dugu eta minus bost beste aldera pasatzen dugu batzen. Hau da, nik taulan hartuko dituten balioak izan behar dute bost edo handiagoak. Eta izateremoa izango da orduan bostetik infinitorainoko tartea. Hau da, hartu behar dituten balioak edo hartu ditzak egun balioak dira bost edo handiagoak. Aste naiz taulan hartzen. Bost handiagoak, 6, 7, 8, 9, 14, 21, 100, 1000 guztiak hartu ditzakegu. Eta nahi dituten guztiak hartu eta ondoren komeni zaitena puntuak kokatu grafikoa egiteko garaian. Bostetik hasten gara, beti hasieratik hasi egin behar da. Zegatik bost ordezkatzean, bosten bostero, 0 zemakeren errokarratua, 0. Bostero puntuan hasten gea, x ardatza hor mozten du funtzio honek. 6 jartzen badin bade, 6ken bost baten errokarratua bat, 9 jartzen badin bade, jarri daiteke 7, 9 jartzen badin bade, erro 4, 2, 14 jartzen bade, erro 9, 3, 21 jartzen badin bade, erro 16, 4. Bilatu ditut erroketa zehatza ematen duten balioak, baina beste dozein jarri daiteke eta kalkulagailuarekin aurkitu iren balioa. Kokatzean 5, 0, 6, 1, 9, 2, 14, 3, 21, 4, ikusten dezue, erro, oi, parabolaren erdia dela, eta nola x erroketaren barnean dagoen horren ikurra positiboa da, lehen kuadrantean itxura horretako grafikoa dauka funtzionek. Irudikatu funtzio hau. Apuntatu kuadernoan. Erroketa badago. Kanpoan, biderbi. Biderbi horrek egiten ditu altuerak bikoiztu. Dena den, erroketaren barnean dagoena landu behar da bakar-bakarrik, kanpoaldean dagoen zenbakerik kasorik egin gabe. Zergatik, erroketaren barnean honek duen balioa izan behar du positiboa. Orduan, erroketa kendu, dena kendu eta erroketaren barnean dagoen hau bakar-bakarrik hartu. Hartzen dugu, bat ken, x3-ren hori izan behar du, 0 edo handiagoa bestela erroketak ez du existitzen. Horrela behar du izan. X negatiboa dago, inekuazioetan badakizue beti positibo aldean egon behar duela bestela gauzak edo soluzio okerrak ateratzen direla. Hau beste aldea bidaltzen da, kentzetik batzera. Hau da, x3-ren izan behar du txikiagoa, txikiagoa edo berdin bat. X bidertzen, oi, iru bidertzen pasatzen dugu eta erroketa hori egin alizateko taulan hartu behar dituten balioak izan behar dute. Iru eta iru bainan txikiagoak. Izate eremua edo definizio eremua minus infinito, iru tartea. Iru hartuko dut eta iru bainan txikiagoak diren guztiak hartzen jungo naiz. Aste naiz taularekin. X-ek ikurra erroketaren barnean negatiboa dauka. Orduan, negatiboa baldin badauka, bigarren kuadrantean aterako zaigu grafikoa. Hasten gara, iru eta balio txikiagoak. Irurentzat, bi bider orain funtzio osorik hartzen dugu. Batken, iru iruren bat da, batken bat 0, 0 zenbakeren errokaratua 0. 0-rentzat, batken 0 iruren 0, baten errokaratua bat, bider bi, bi, bikoiztu egiten dira bi honekin altuerak. Bestela, altuera txikiagoak izan beharko lukete. Bikin haunditu egiten dira. Minus irurentzat, bat, ken, minus iru zatiru, minus bat, minus bider, minus plus, bat, erro bi, bi erro bi. Minus 6 jartzen baldin badet. Hori ni pentsatu behar dut ze balio jartzen dituten. Komeni zaiten erroketak sortzea edo osoak lortzea. Osoak lortzea batzuetan nahiko zaila da. Minus 6 jartzen baldin badet, minus bider minus plus, bi eta bat iru, bi erro iru. Hau gero kalkulagailoarekin bilatuko dugu ez dago arazorik. Minus 9 jartzen baldin badet,
plus bederatzi zati iru, iru eta bat lau, hemen ja oso ateratzen da, bi, bider bi, lau. Hogeita lauentzat, minus hogeita lauentzat, babi da, minus hogeita lauentzat, ateratzen da, minus bider minus plus, zortzi eta bat bederatzi, errokaratua iru, sei. Kostatzen da, baina zenbaki osoak ematen dituzten abzisak ere aurkitu daitezke. Kokatzen ditugu balioak. Iru, zero. Zero, bi, jute naiz jartzen. Eta osoak jumean naiz jartzen. Zekati badakit parabola erdi bat lortu behar detela. Erroketaren erantzuna edo emaitza parabola erdi bat da. Eta nola, minus daukan erroketaren barnean dagoen ekisek ikurra modura, orduan kuadrante honetan izan behar du. Eta beste oso ematen ditena minus bederatzi aptisa da, minus bederatzi, lau. Eta bestea horre ongo litzeke minus hogeita lau, sei. Orduan badakit gutxi gora bera grafiko horrelako izan behar duela. Parabola erdi bat etzana eta negatibonek esaten dit bigarren kuadrantean izan behar duela. Zer gertatuko litzeke nik hemen bi honi minus bat jarriko banioke, minus batek, minus bat bidertzen adierazpen matematiko osoari egiten du altuera guztiak ikurra zaldatzen ditu. Orduan, positiboak diren altuera guzti hauek negatibo bihurtuko lieke. Ba, 0 bi izan beharrean, 0 minus bi. Eta minus bederatzi, lau izan beharrean, minus bederatzi, minus lau. Orduan, hau, grafika hau, funtzio honen grafikoa den bezala, beste honena gorriz margotutako hau izango litzeke. Hauen izateremoa bai funtzio batena bai bestearena, minus infinito, iru, tartea non irun kortxetea jartzen diogu. Eta infinitori beti, infinitorekin beti parentesia erabiltzen da. Beste funtzio bat irudikatzen dugu, prozedura berdina jarraitzen dugu. Berdin da erroketaren kanpoan zer dagoen, barnean dagoena hartzen dugu eta esaten dugu. Erroketaren barnean dagoenaren ikurra, 0 baina handiagoa edo berdina izan behar da, erroketa egin alizateko. Hau da, lau beste aldera kentzen eta bizatitzen. Minus bi baina handiagoak izan behar dira, nik taulan hartuko dituten, abzisak orduan horregatik, funtzionek existitzen du, minus bi baina handiagoak diren, abzisa edo ekiz guztientzat. Hau da, funtzionen izateremua minus bi, kortxetearekin, minus bi ere hartu daitekelako, plus infinito parentesiarekin tarte honetan dauka, funtzionek definizio izate ere moa. Azten gara taula egiten. Minus bi esan dugu, minus bi ordezkatzean, erro 0, 0. Minus bat ordezkatzean, erro bi. Hau da, bat koma lau, kalkulagailoarekin aurkitzen bilatzen baldin badugu balioa. 0 ordezkatzean, erro lau, bi. Bat ordezkatzean, erro 6, kalkulagailoarekin bilatuko dugu, ba, bi tapiko izango da. 6 jartzen baldin badugu, erro amasei, lau amasei jartzen baldin badegu, hogeita amabi, hogeita amasei. Bilatu ditugu erroketa zehatza ematen diguten abzisak ere. Orduan orain hartzen ditut, nik nahi komeni zaiten balioak eta kokatzen ditut. Aste naiz, minus bi, zero. Zeroren zat, bi. Seien zat, lau. Amaseien zat, sei atera ditugun puntuak. Eta nola, ekizen balio ikurra positiboa den, balen kuadrantean gertatzen da, grafiko hau. Hau da, hau izango litzeke, izateremua minus bi infinito tartea duen funtzionen grafikoa. Honi minus ikurra jartzen baldin badiot aurrekaldean, altuera positibo guztiak negatibo bihurtuko lieke. Eta funtzionen grafikoa izango nuke gorriz. Hau da, minus bi zero puntuan puntutik pasatuko litzeke, 0 bi izan beharrean 0 minus bi puntutik, 6 lau izan beharrean 6 minus lau puntutik, 16 6 izan beharrean 16 minus 6 puntutik. Hau, izango litzeke funtzionen grafikoa. Xen ikurra erroketaren barnean positiboa da, baina erroketaren kanpon negatibo bat dagoenean laugarren kuadrantean daukagu grafikoa. Erroketatik kanpo negatiboa eta X positiboa. X positiboa duten funtzioen grafikoa dago lehen eta laugarren kuadrantean. Erroketatik kanpo plus baldin badago lehen kuadrantean, erroketaretik kanpo negatibo ikurra baldin badaukagu laugarren kuadrantean. Zer gertatuko litzeke funtzio honi sei zenbakia ezartzen baldin badiot? Ba, altuera guztiei sei unitate ezartzen diegu. Hau da, funtzionen grafikoa ikusi eta puntu guztiak sei unitate igo. Hau da, minus bi, zero puntua igoko litzeke minus bi, sei puntuaraino.
0, bi puntua igoko litzeke 6 unitate sartzean 0, zortzi punturaino. 6, lau puntua igoko litzeke 6, amar punturaino. Eta amasei, sei, sei ezartzean, amasei, amabi puntua izango genduke. Eta horrela, puntu guztiak sei unitate igoko lieke. Hau, izango da, funtzio berdez idatzi dugun funtzio horren grafikoa. Guzti hau.